Sabana, leku arriskutsua. Haragi xamurra duzue. Davidi, ez elkartu ez ezagunekin. Ongi da. Gure artekoekin baino ez gara elkartzen. Aitona! Moduren bat egon behar du bera salbatzeko. Lore urdina. Balorearen bilanoa. Kaixo! Bikote hona egingo genuke, mototx eta... Tafiti. Kaixo, Tafiti! Eta gur, mototx. Nik ere aurkituko dut lore urdina. Ez zara nirekin etorriko. Itxara! Zuen helmugara iristeko? Bide hori. Goazen ba! Utzi bakean behingoz. Basamortua, arriskutsua da. Erreusaina dago? Aiele! Ez daukazue babesik. Bakarrik zaudete. Tafiti! Asko pozten naiz nirekin etorri zarelako. Abenturarik ikaragarriena! Guazen lore horren bila. Adiskidetasuna da! Enuken lortuko bera gabe. Enuken lortuko bera gabe. Tafiti eta lagunak! Aizu barkatu, nire askaria da. Martxoaren 20an zinemaretoetan.